Aste bat igaro da bi lurrikarek inoizko hondamendi handienetako bat eragin zutenetik ekialde hurbilean eta erreskate lanak amaitzear dituzte. Zenbaketa ofiziala 36.000 heldakora heldu da, baina Nazio Batuen erakundeak ohartarazi zuen asteburuan 50.000-ra iritsiko dela. Bizirik irten direnei aterpea eta giza laguntza ematea da orain lehentasuna. Izan ere, milioika dira desplazatutakoak. Lehen egunetan hondakinen artean bizirik geratutakoak erreskatatzea izan da lehentasuna, baita zaurituak artatzea eta etxerik gabe geraturikoei behin-behineko aterpea eskaintzea ere. Egunek aurrera egin ahala ordea, agerian geratzen hasi da hondamendiaren norainokoa. Arratsaldeon, ekialde hurbileko lurrikaren biktimei laguntzeko elikagai bilketa egin dute asteburuan Zaporeak elkarteko kideek. Elena Ruiz de Azuak bertako kideak azpimarratu du oso pozik daudela bilketak eman duenarekin. Bilketa larun batean hasi ginen, eta ja larun bat eguerdian kaja pilo bat genezkan elikagai ez beterik, eta gizarte pilo bat agerturatu zen genezkan beste puntu guztietara zehoze erraimatea, beraz oso pozik gaude, eta hoxe, oraindikan ezin izan dugu guztiek kontabilizatu, baina dirudi 60.000 kilo baino gehiago dazkagula, beraz oso pozik gaude. Gurera bueltan, Gaizka Zabarte Zaldibar Argitu plataformako kidea elkarrizketatu dugu Hamaika telebistan. Bere esanetan aldarrikapen eguna izan zen otsailaren 5, 3 urte bete baitziren Zaldibarko Luiziaren hondamendia gertatu zenetik. Aldarrikapen egun bat izan zen, eta esan duzun bezala, langileak eta gogoratzeko hondamendia bere osotasunean. Horre larriena bi langileen heriotza izan zen, are gehiago, batekan segitzen du lurperatutan. Eta bertako Eitzagako auzokoen bizilagunen ahotsa entzuteko eguna ere izan zen. Ahantsturan ez usteko kontu hau, eta oraindik gauzak eta bereziki erantzukizunak argitzeko asko falta dela eta horretan bihar dugula esateko. Nafarroako langile publiko guztiak grebara deituta daude biharko egunean, LAB, Comisiones Obreras, UGT eta Esteila sindikatuek deituta. Sektore publikoaren privatizazioa amaitzea exigitu nahi dute eta legez ezarritako foroetan benetako negoziazioa ekiteko deia egin nahi diote Nafarroako gobernuari. Bihar izanen da grebaren lehenbiziko eguna Nafarroan. Medikuen sindikatua ez ezik beste guztiek bat egin dute greba deialdi honekin eta negoziazioei dagokionez atzo bildu ziren Osasun Departamentua eta greba batzordea eta negoziazioa adarjotze bat izan zela iritzi eta amaitik altxatu ziren sindikatu guztiak. Azaldu zutenez, departamentua ez dago prest lan baldintzak negoziatzeko eta era berean Osasun Departamentuak ezarri dituen zerbitzu minimoak gehiegizko eta onartezinak iruditzen zaizkie. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan eskubideak lortzen jarraitzeko hauteskundetarako akordioa sinatu dute Alduguk, Ezker Anitzak eta Alianza Berde. Hiru alderdiek nabarmendu dute Euskal Ezkerraren koalizioa iraunarazteko, sakontzeko eta zabaltzeko asmoarekin sortu zela. Gaur, iragarri nahi dugu Podemos Euskadi, Ezker Anitza eta Alianza Berde elkarrekin aurkeztuko garela udal eta foru hauteskundetara. Begirada zabala eta enbor komuna duen akordioa da. Proiektu ezkertiarra, feminista eta ekologista. Akordio irekia da esku gehiago, batzen jarraitu nahi dugu erakunde gehiago, hau hasiera besterik ez da. Eta doaina kontuan izanik, berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburu izendatzen dut. Bigarren artikulua, dekretu honek kargua hartzen den egunetik aurrera sortuko ditu ondorioak. Nerea Melgosak hartu du Eusko Jaurlaritzako berdintasun, justizia eta gizarte politikako sailburu kargua Beatriz Artolazabalen ordez. Iñigo Urkullu, Eusko Jaurlaritzako lehendakariak gaur sinatu ditu Artolazabalen kargugabetzea eta Melgosaren izendapena. Artolazabal EAJaren Gasteizko alkategai izendatzeak eragin du aldaketa Jaurlaritzan.
Iñaki Arriola sailburuak iragarri duenez, Gasteizko Zabalgana auzora zabalduko den tranbiaren proiektua hurrengo hilabetetan lizitatuko da. Duela aste batzuk Gasteiz Udalak aurkeztu zuen behin-behineko ibilbidea. Horrek, hiriburua zeharkatuko du Gasteizko erdialdetik periferiako auzora. Auzo hau zorioneko dago bi arrazoirengatik. Lehena, auzo honek 18 urte bete dituela eta denbora horretan hiriko jendetsuena bihurtu da. Eta bigarren arrazoia da Zabalganak tranbia zerbitzua izango duela esan dezakeela azkenean. Indarkeria matxistaren biktimak diren emakumei, Nafarroak 24 orduko arreta emateko zentroa eskainiko die emakumei, azarotik aurrera. Javier Remirez lehendakari ordea eta Nabiko zuzendaria den Eba Isturizek eman dute honen berri. El Centro Especializado de Atención a las Mujeres Víctimas de Violencias Sexuales es un servicio de atención integral 24 horas, 365 días al año para víctimas de violencia sexual de toda la comunidad foral, que podrán ser atendidas tanto presencial como con carácter telefónico. Eta kulturan Euskal Zinemaren astearen 29. edizioa egingo dute astelehenetik hilaren 25era Gasteizen. Otsailaren 20tik 25era publikoak 6 film luze eta 5 labur ikusi ahal izango ditu. Me dan los puntos. Qué exagerada eres, a todas nos han dado puntos. ¿Habéis pensado ya cómo os vais a organizar con la niña? ¿Conoces de mi vida? Supongo que me descubrió cosas. Sigo aquí, ¿eh? No estoy llorando. No seas dramática, que el tabaco te mata, pero tarda más tiempo. ¿Qué voy a hacer? Aitakein beharra bete du, buentarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitz eman egidak. Uteko. Ongietorriak arratsaldeko albistegira. Zubietako erraustegiak kutsadura muga 2000 aldiz gainditu zuela ikertu du Ekopol ikerketa taldeak. Gorka Bueno ingeniariak sinatutako txosten zientifikoak Zubietako erraustegiaren legez kanpoko funtzionamendu kutsatzailea frogatzen du. Testuinguru horretan, Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak esan du Zubietako erraustegiak zorrotz betetzen dituela ingurumen baldintza guztiak. Instalazioetan irregulartasunak egon direnik, ukatu du Arantza Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen iraunkortasun eta ingurumeneko sailburuak Eusko Legebiltzarrean. Elkarrekin Podemosek eskatuta egin du agerraldia ingurumen batzordean. Zubietako erraustegiak kutsadura muga 2000 aldiz gainditu zuela ikertu du Ekopol ikerketa taldeak. Gorka Bueno ingeniariak sinatutako txosten zientifikoak Zubietako erraustegiaren legez kanpoko funtzionamendu kutsatzailea frogatzen du. Txosten zientifiko horren arabera 2020an eta 2021an 2033 gainditze gertatu ziren emisio muga balioetan. Eta horietatik ia erdiek oso erreaktiboak diren gas multzo bati egiten die erreferentzia. Horrez gain lehen 2 urteetan instalazioak programatu gabeko 240 geldialdi izan zituen. Ekopolen eta Gurasos herritarren elkarteko talde juridikoaren arteko lankidetzaren emaitza da lan hau. Testuinguru horretan berria hedabidea jakitera eman duenez, Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak esan du Zubietako erraustegiak zorrotz betetzen dituela ingurumen baldintza guztiak, baita ingurumen baimen bateratuaren baldintza oro. Probaldian, martxan jartzekoan eta jardunean. Hori ala kontsortzioak esan du Gurasos elkarteak modu arduragabean nahasten dituela instalazioa martxan jartzeko prozesuaren datuak eta operazio datuak, alarma soziala piztu nahian. Afera honen erdian kezkatuta agertu da Agurtzano Solabarrieta Usurbilgo alkatea eta eskatu du ikerketa sakon, publiko eta demokratikoa martxan jartzeko.
Europako Parlamentuak gasolina eta diesel ibilgailuen salmenta 2035ean debekatzearen alde bozkatu du. Aldeko 340 boto izan ditu araudiak, aurkako 279 eta 21 abstentzio. Gaiz aldatuta LAB, SAE, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuak buru dituen Osasuneko intersindikalak greba eguna deitu du asteazken honetarako Nafarroan, otsailaren 15erako, gainerako administrazio publikoarekin batera. Gaur goizean Osasun Sailari planto egin dio eta ez du parte hartu deitutako mahai sektorialean. Bai, atzo ikusi genuen Osasun Departamendua ez daukala borondatea negoziak eta aurrera emateko, eta ikusi dugu ez duela borondatea aurrera emateko. Orduan, erabaki genuen, zela denbora galtze bat, gu bihar dakagu greba bat egin behar dugu, eta guk orain, momentu honetan, horretan egin behar dugu indarra. Ahalik eta jende gehien ateatzea, indar egiteko, eta lortzen dugun berriro departamentuakin esertzea, eta aurrera ematea gure puntuak. Hezkuntza publikoko, ikastoletako eta gizarte ekimeneko 300 ordezkari baino gehiagok Araba, Bizkai eta Gipuzkoako bestelako hizkuntza lege baten alde egin dute. Denon hezkuntza denontzat langileekin lelopean protesta egin dute elak deituta. Gaur hezkuntza legearen, hezkuntzaren egoeraz eta oro har Jaurlaritza ematen ari den urratsei buruz hausnartzeko ekitaldi bat. Euskalduna bai! Bai! Hezkuntzak eraldaketa sakona behar duela gure hezkuntza sistemak eta euskalduna publikoa, burujabea, inklusiboa, feminista eta ekologista izango den hezkuntza eredu baterako bidea eta transizioa egin behar dela. Transizio horretan eta hartzen diren erabaki guztietan langileen lan baldintzak, lanpostuak eta lan egiteko moduak aintzat hartu behar direla eta foroa sortu behar dela lan baldintzetan hartzen diren erabaki horiek izango dituzten ondorioak aztertzeko eta adosteko.
Espainiako Auzitegi Nazionalak etaren ustezko buruzagi ohien aurkako beste ikerketa bat ireki du. Oraingoan Durangoko PPko zinegotzi Jesus Mari Pedrosaren hilketagatik. Dignidad y Justizia elkarteak jarritako salaketari bide eman dio Auzitegi Nazionaleko instrukzioko lehen epaitegi zentraleko Alejandro Abascal epaileak eta 10 euskal herritar ikertuko ditu. Asier Karrerari ezarritako gradu erregresioa salatu dute Etxarri, Aranatz eta Azkoitiko udalek. Etxarri, Aranazko korporazioak zein Azkoitiko EAJ, EH Bildu eta Azkoitia bai alderdiek adierazpen bana onartu dute fiskaltzak espetxe organoek hartutako ebazpenen aurka behin eta berriro errekurtsoak jartzen dituela eta kezka adierazteko. Bi testuotan gogoraratzen dute kontuan hartu behar dela organo horiek direla presoek espetxean duten bilakaera ondoen ezagutzen dutenak. Hori dela eta eskatu dute ebazpen judizialek merezi duten errespetua aintzat hartuta, ebazpen horiek bateragarriak izan daitezela espetxetako administrazioko organoen erabakiekin. Nekane Txapartegi euskal herritarrari 6 hilabeteko espetxe zigorra ezarri dio Espainiako Auzitegi Nazionalak dokumentazioa faltsutzea egotzita. Hala adostu zuten defentsak eta fiskaltzak eta beraz ez da espetxean sartuko. Ikusi da, Suitzan ere justizia. Etxean nahi dugu! Nekane! Etxean nahi dugu! Nekane! Etxean nahi dugu! Oso larria da, Suitzar justiziak amore eman izana, men egin izana, audientzia nazionalaren aurrean. Men egin izana, milaka eta milaka torturatu bere aurretik pasa eta itxu, mutu eta gor egin. Hurrengo udal eta foru hauteskundetarako hautagai nagusiekin bildu da Arnaldo Otegi Iruñean. Herri honek erregenerazioa eta errehabilitazio sakonak behar ditu eta hauteskundeak horretarako aukera bat dira. Hori da nabarmendu duena Arnaldo Otegik. Esaten dugu gaur, gu pertsonak eta pertsona konprometituak planteatzen ditugula pilotatzeko herri honek behar duen regenerazioa. Hemen Iruñan gehiago inoin, baino gehiago ikusten da datozen hauteskundetan jokoan dagoena. EH Bilduren eskutik gobernatzeko eredua, herriarekin eta herriarentzat, jendartearen beharrei erantzuna emateko politikekin, edo eskuinaren proiektua. Zoritzarrez oso ezaguna eta pairatu duguna luzez. Nafarroako parlamentuak ateak itxi zizkion maineru bezalako herri txiki bati euskaraz ikasi eta bizitzeko eskubideari. Udalbatzak aho batez eginiko eskaera, hau da maineru eremu ez euskaldunetik mistora pasatzeko eskakizunari ezezkoa eman zioten PSN eta Navarra Sumako parlamentariek gertatutakoa salatzeko eta euskararen legearen izaera baztertzailea salatzeko elkarretaratzea egin dute asteburuan maineruko udalak eta hor dago plataformak. Nafarroako parlamentuak maineru eremu mistoan sartzeari uko egin izanak herritarren amorroa piztu du.
Udalbatzak aho batez eginiko eskaera, hau da, maineru eremu ez euskaldunetik mistora pasatzeko eskakizunari ezezkoa eman zioten PSN eta Navarra Sumako parlamentariek otsailaren 2an. Hauteskundeak iritsi aurretik euskararen foru legean aldaketak egiteko momentua proposa ez zela argudiatuz. Gertatutakoa salatzeko eta euskararen legearen izaera baztertzailea salatzeko elkarretaratzea egin dute asteburuan Maineruko udalak eta hor dago plataformak. Legeak ez euskalduna deituriko eremua sortu zuen, izenetik bertatik bere asmo baztertzailea argi ustea zituen. Bada, Maineru esan du ez duela bazterketa horren parte izaten jarraitu nahi, eta bere hitza errespetatzeko eskatzen du. Maineru inguruko herriak eremu mistoan daudela kontutan hartuta, Maineru kanpoan utzi nahi izateak ez hankarik ez bururik izatea salatu dute herritarrek. Izan ere bazterketa honen ondorioz, Maineruko eskolak itxi behar izan zuen eta euskaraz ikasi nahi duten umeek Garesera joan behar dute. Azkenean, gu gara beste herri bat bezalakoa, ez dago ezberdintasunik gure herria eta Zirauki ondoan dagoela edo Mendigorria edo dena delako bezala, orduan ez dugu ikusten inolako zentzurik honetan. Maineru bezalako herri txiki batean euskaraz ikasi eta bizitzeko eskubidea bermatu dadin eta batez ere herritarren hitza errespetatu dadin aldarrikatu dute. Ordea, gaur onartu du Espainiar gobernuak lanbide arteko gutxieneko soldata 1.080 eurora igotzea. Sánchezek erantzukizuna eskatu dio patronalari eta gaineratu du ez dela neurgailu bikoitzik izango, herritarrentzat eta elitearentzat berdinak izango direla neurriak. Hego Euskal Herriko gutxieneko soldata 1.080 eurora igo da 14 ordaintzarietan. Espainiako ministroen kontseiluak lanbide arteko gutxieneko soldata 8% igotzea onartu du. Neurriak atzera eragina izango du urtarrilaren 1 aurrera. El salario mínimo interprofesional es la mejor herramienta para luchar contra la pobreza salarial, pero también lo es para reducir la brecha entre los hombres y las mujeres. Madrilgo gobernua, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek adostu dute erabakia. Guztira 15.120 euro gordin dira urtean, baina atzikipenak eta kotizazioak kontuan hartu gabe. Eguneraketa iazko amaierako kapilaren igoeraren gainetik dago eta oso gertu adituek gomendatu zuten gehiagizko kopurutik. Hala baina, Ipar Euskal Herriko lanbide arteko gutxieneko soldata baino 388 euro apalagoa da. Hori bai, aipatu beharra dago, lanaldi osoan dauden beharginei aplikatu beharreko gutxieneko saria dela, eta lanaldi partziala dutenei lanaldiaren iraupenaren arabera murrizten zaiela. Hala, aldi baterako sasoiko eta langileen kasuan, enpresa bererako zerbitzuak 120 egunetik gorakoak ez direnean, soldataren zenbatekoa ezin izango da 91,15 eurotik berakoa izan jarduneko legezko lanaldi bakoitzeko. Espainiako turismo sektorea izango da igoera horren onuradun nagusitako bat. Edonolare, Yolanda Díazen ministerioak bete egin du legeldiaren amaieran 2023ko lanbide arteko gutxieneko soldata batezbesteko soldataren 160an gokatzeko konpromisoa. Gainera ez da baztertzen exekutiboak eta gizarteragileek urte erdian gutxieneko soldata berriro berrikustea behar izan ez gero inflaziora egokitzeko. Eta kultura arloan 5 Goya sarietarako izendatua izan den Paul Urquijoren Irati filma otsailaren 14an aurre estreinatuko da Gasteizen, bere estreinaldi ofizialaren 10 egun lehenago.
Eta kiroletan 2023ko Frantziako turra Bilbotik abiatuko da uztailaren batean, eta orotara 4 etapa igaroko dira Euskal Herriko errepidetatik. Astelehen honetan turraren irteera handia iritsi bitartean egingo diren ekitaldien berri eman dute Bilboko Azkuna zentroan. Turreko irteera handian errepideak eta balkoiak ikurrinez betetzera animatu dituzte zaleak. Herri bezala daukagun erronka handia da, oso exigentea da. Gauza asko eskatu dizkigute, gauza asko egin beharko ditugu danon artean, erakunde, bestelako elkarte eta herritarren artean, hau dana ongi atera zadin, eta horregatik nahi dugu, naiz eta oraindik urruti dagoela itxura eman, nahi dugu berotzen hasi giroa. Hande Errelosegi irundarrak goi-mailako lehia uzten duela iragarri du. Hala iragarri du Bastin Fundazioak prentsa ohar baten bitartez. Agur prentsaurrekoa ostegun honetan emango du. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Zea Maiz taldearen Juraia bestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gureak gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri. Gero arte. Aire berriak garbitzen ditu nire espanak.